Desberdinkeria gutxien duen lurralde bat izateko bokazioarekin ari gara lanean Gipuzkoako Foru Aldundian. Hizkuntzaren ikuspegitik areagotu egin dira azken urte hauetan hizkuntza biziberritzeko egitasmo eta planifikazioen aurrean tentsio juridikoak, ezta? Horregatik, naiz eta hizkuntza eskubidean gaian aurrerapen handiak egin ditugun, iruditu zaigu aurtengo udaltopen beharrezkoa dela euskararen egoera soziala, politikoa eta soziolinguistikoaz jardutea eta hausnartzea. Ikuspuntu akademikotik, politikotik, soziolinguistikotik. Horregatik, aurten justizia sozialaz hitz egiten ohikoa bihurtu zaigun bezala, justizia soziolinguistikoaz hitz egiten hasi behar dugula iruditu zaigu. Justizia soziolinguistikoaz hitz egin behar dugu gizarteari tresna eraginkorrak eskaini hizkuntza biziberritzeko alor horretan.